Arabako adinduen egoitza pribatuetako sektorean, 1200 langile inguru egiten dute lan herrialdean, eta orain direla 6 bat urte hasi zirela euren sektoreko borrokan, hasiera baten 3 urte egon ziren grebak egiten, aldarrikapena izan da sektoreko hitzarmena negoziatzeko, mahai negoziatzailea eratzeko, eta orain direla beste 3 urte mahaia eratu egin zen, baina aurrera pausurik edo behar bezain besteko aurrera pausurik emon barik ahalbidetuko zituztenak herrialdeko hitzarmen sektorial bat. Gaur egun, sektoreko lan baldintzak Estatu Espainoleko hitzarmen batek arautuak dira, zeinek 1770 ordu baino gehiago arautze dituenak urtean, eta soldatari dagokionez 1200 euroko soldatak arautze ditu sektoreko beheko edo kategorietan. Beraz, estatu mailan lanbide arteko soldata igotzen da heinean, edo estatu mailan lanaldeari dagokionez murrizketak planteatzen dituzten heinean, eta herrialdeko hitzarmena ez izan da, erabat baldintzatzen ditu sektore honetan, hori erabat prekarioak diren baldintzak. Esan bezala, aspaldi, orain dela 3 urte hasi zen sektore honetako hitzarmenaren negoziazio prozesua. Hor borrokan egon garen sindikatuok, LAB eta ELA izan da, 40 greba egun baino gehiago egin ditugu urte guzti hauetan, eta 11 proposamen egin ditugu baita ere mahai negoziatzailean. Sektore publikoarekin alderatuta, izugarrizko arrakala dago erresidentzia publiko eta pribatuen artean. Urtean publikoetan 1582 ordu egiten dituzte lan, eta soldatari dagokionez aldea izugarria da, eta hori izan da dugun helburua. Arabako adinduen egoitzetako sektorea erabat pribatizatutako sektore bat da, baina hor LAB sindikatutik zaintza sistema publiko baten aldeko borrokan mantentzen garelarik aldundiari ere erantzunkizuna exigitu izan diogu urte guzti hauetan, eta aurrekontu hori nahikoa ez izan da ere, bai ematen digu aukera bat, herrialdeko lehenengo hitzarmen sektorial horretara hurbiltzeko aukera hori ematen digu. Orduan, LABetik jarraituko dugu borrokan, sektoreko langileekin batera borrokan, lehenengo hitzarmen sektoriala lortu arte, sektoreko baldintzak aitortzen eta minimoki duintzen dituen akordio hori lortu arte.